Aurten aurkitu ditugu lehenengo aldiz artilleriarekin lotutako kokaguneak eta baita ere kainoiek botatzen zituzten obuz zatitxoak. Errepublikako gobernua jarri zitula bi kainoi, Belkoaingo gailurrean, eta gero matxinatuek frankistek harrapatu zituzten bi kainoi horiek. Matxinatuek jarri zituzten harrapatutako bi kainoiak eta egon ziren egun askotan botatzen ehundaka proiektil gudarien kontra. Baita ere, bere baserri inguruan bea jasotako kainoien proiektilen zati handiak ditugu, batzu daude metraiaz beterik eta beste batzu dira lehergailuz beterik. Oso urduri zeuden momentu haietan, aurrean etortzen zen matxinatuen ejertzito handi eta ondo prestatua, eta hemen zauden ziren hiritar xumeak, nolabait ere Kandido Sasetaren komandantziak armatutakoak, baino egin zuten erresistentzia izugarrizkoa hemen 4 astetan zehar. Adunan zeukaten matxinatuek bere postua. Eta adunatik ez zuten zuzenean etorri, baizik eta atzekaldetik. Egin zuten maniobra envolvente bat eta harrapatu zituzten hemendik, eta horregaitik galdu zituzten bi kainoiak